Bai, Inigo, azken galdera. Zein izen ipiniko zenioke Euskal Autonomia Elkartean ospatuko diren hurrengo hauteskundeetan osatuko den gobernuan lehen sektorea, landa garapena, ingurumena landuko dituen kontseilaritzari? Elikagai ekoizpen trantsizio zaila. Bitu. Bai, hori jarriko nioke. Lehen esan dudan, beste galderan esan dudan lez, krisi baten gaude, eta krisi horreri aldaketa bat eman behar zaio. Krisi horren barnean gaude, oraindik, eta hortik ataratzeko beste politika bat izateko, trantsizio bat behar dugu. Eta hori izango liteken. Bazkarri asko. Eskerrik asko zuri, Eneko, Elkarrizketagatik. eta jarraitu horrela lan hau egiten, eta pizkanaka ikusle asko egonez arren, baina hor pizkanaka lan hori inberda. Bazkarri asko, Inigo. Bigarren aldiz.